Itziar, zugin hasiko naiz, pixkat azteko aurkeztu zure burua, ze proiektu indituzun, pixkat jendia kontestuan jartzeko, eta, bueno, gero zugin jarriko gara, Ni Itziar Manero naiz, aktorea naiz eta baitare sortzaile eszenikoa, Bilbon jaioa eta oraintxe bertan Bilbon bizi naiz. Antzerkia ikasi nuen, lehendabizi zuzenbidea ikasi nuen, baina hor zuzenbidea maitzean erabaki nuen arte eszenikoak ikastea, eta Madrilen egon nintzen ikasten, horrasi nintzen antzerkian lanean, eta antzerkian urte batzuk lanean egon eta gero hasi nintzen rodajeen munduan. Eta ezer, azkeneko urteetan estrenatu ditut La Chicas Están Bien pelikula, adibidez, aurreko urtean Manual para señoritas, telesaia eta antzerki konpainia desberdinekin lan egin dut, eta azkeneko urteetan egon naiz nire sorkuntza propioarekin biratzen, memoria, antzerki dokumental bat dela, eta ezer, eta igual horrela aurkeztuko nuke nire burua. Bueno, nire azpimarratu, esan dezu zuzenbidea gintzen nula. Bai. Eta karrera oso bukatu zenun? Bai. Eta gero erabaki zenun? Bai. Nola izan zen hori, o nola erabaki zenun hori, edo? Ez dakit igual hemendik, suposatzen dut igual jende gehiagori gertatu izan zaiola, edo, baino nik baneukan oso txikitatik 8 urtetatik edo asko interesatzen zitzaidan, asko irakurtzen nun, pelikulak asko gustatzen zitzaizkidan, ez dakit, zinemak asko lagundu ninduen, eta kultura eta arte asko interesatzen zitzaizkidan, eta jaio nintzen familia baten nun kultura asko kontsumitzen zen, baino inorretzen dedikatzen horretara. Artea oso gustoko zuten, baino artea etzen ikusten benetako aukera errealista bezala. Hobi bezala edo... Bai, hobi bezala. Claro. Total, eta orduan nik ez neukan artista bat, hurbil artisten mundua zen zerbait urrutian ikusten nuena, baino ez norbait eredu bat, adibide bat hurbil. Orduan giza eskubideak asko interesatzen zitzaizkian, eta sartu nintzen zuzenbidea ikasten, baino aldi beran esan, antzerki tailer batera puntatuko naiz baita ere. Eta ja karrerako 2. urtean izan zen, nik hau probatu behar dut. Bai edo bai probatu behar dut. Baina esan, lehenengo amaituko dut karrera, beteko dut honekin, jarraituko dut antzerkia ikasten eta egiten nire kasa, eta diru aurrezten, beka bat eskatzen, eta horrela. Eta ja amaitu zenean, karrera amaitu nuenan esan nuen jazta. Behintzat probatzera. Nire buruari aukera hau ematera eta ikustera zer gerta daiteken. Baina bai, profesionalki ikastera. Bai. Osondo, etxaun, zuk zaldi guzu kontau zuri buruz. Bueno, ni musikaria naiz, eta proiektu honetan, Urdaibaiko sakrifizioan, ni musika zarduratu naiz, baita ere produkzio lanetan ibili naiz, eta hortik, nire musika edo nire musikariaren izatearen historia, ez dakit non hasten da, nire familia guztia historikoki danak musikan ibili dira, o asko ibili izan dira bai musikan eta bai irakaskuntzan. Eta, nik txikitatik bete gustatu izan zait. Musika etxean beti, itziarrek bezala, artearekiko sentsibilitate handia izan dugu, baino ez dugu izan inor horrela egia da, bintzat nire etxian horretara dedikatzen zana. Igual nire izebaren bat, edo nire atxo, nire amona, baino zuzenean ez, etxian ez. Eta alako batean, arte errak egin ditu nik, arte errak ikasen ditu, eta hor ja artearekiko sentsibilitatea beti da nik erakutsi izan dut, baino egia da arte errak ere ez dala beti, ez dala musikarekin ez dagoela lotuta, baino egia da, arte erretatik musikari asko atera dirala, ez? Ez Belakoko ezagutzen ditut lizentziaturan, ez? Ez Belakoko Kris eta Josu adibidez, ez? Norbait aipatzearren. Eta, hainbat proiektu ezberditan ibili naiz, 15 urtetatik hasi nintzen txatunga ben musika, perkusio Brasileko perkusio edo batuka da jotzen zuen talde batean, kalian, eta gero elektrotunan, orkestan kaletik musika jotzen, kalean oso ondo moldatzen naiz. Baina gero baita ere, nire proiektu propioak ere izan ditut, Zazkel taldea gidatu dut, Zazkel taldearekin
erronka bat izan zen egin genuela pop erradikala, horlako zerbait, hori esaten genuen egiten genuela, popa faltan botatzen genuelako, eta orain ja popa, gauza demokratikoa da, eta orain berriz ere bueltatu naiz, igual, pixkat gauza punki edo urbanoagoetara, eta orain beste talde bat dakat, kak izenekoa, eta hori, eta nik sortea izan dut, azkenian Galder ezagutu detelako, eta berari esker, sartu ahal izan naizelako, musika modu komplementarioan erabiltzen dan, antzerkian eta zineman. Eta hori da lata, hemen txegode. Gaur pixkat izpide izango dugu, zinema eta ikusentzunezko munduak aldatzeko gaitasun dakan, ezta? Badakakai sozial potente bat laburmetrai honek, nahi genuen pixka bat hori heldu, eta baita ere Urdaibaien gertau dana, nola bizi zuen zuek hori, ze garrantzi dakan laburmetrai hontan gai horrek nahi genuen hori pixka bat landu. Azkenen, jendeak, hemen asko ezagutze du Urdaibaien gertatu dana, pixkat ez dakinantzat, nola azalduko zenuen pixkat lurraldea eta komunitatea dagokionez zuen laburmetraia pixkat representatu nahi duna. Ni hasiko naiz. Bai, inertziakin. Laburmetraiak zuzenan nik uste irudikatu nahi duela edo representatu nahi duela, dauka horrelako mezu eskutuko, bigarren planoko mezurik oso bastante zuzena iruditzen zaitela, Guggenheim Urdaibain proiektatu den Guggenheim museoaren proiektua hori, azkenean salatzea, eta ze gaitz suposatzen duen, bai turistikoki masifikazio aldetik, herriarentzat, eta herriaren kalterako, eta gero baitaren noski ekologikoki. Azkenean, horre protagonista dago, eta protagonistak bere arteko disjuntiba eta dikotomia guzti horiek erakusten ditu bere ñabardura guztiekin, ez? Dependeta norekin elkartzen den, aldun nagusiarekin elkartzen denean, bera da proiektuaren bultzatzaileetako bat, baina gero bere txikitako lagunarekin elkartzen denean, azkenean bere erroetara doa, eta orduan, hor dago herria eta instituzioaren arteko borroka bat, pertsona batean irudikatua. Guztiz. Pixka bat orokorrea galdetuta, ikusentzunezkoak zerbait alda ezakete benetan zuen ustez, edo kontzientzia sortzea mugatzen dira, hau da, nun ikustezue aldula euki eragin bat, horrelako ikusentzunezko batek. Igual, jendian dakan eragin edo hausnarketa sortzen du horrelako obra batek, horrek ze eragin euki lezake, nola ikusten dezu zuek pixka bat gai hau? Alde batetik orokorrean bai uste dut azken batean ikusten dugun zinemak, ikusten ditugun telesaiek gure imaginarioa eraikitzen laguntzen digute. Eta imaginario hori naiz eta eman alduen, agian ez dago hain gai politikoa lantzen edo azkenean zu horrari zara ulertua, zure burua ulertua sentitu nahi duzu, nahi gabe pertsona horiekin konparatzen zara, historia horiekin konparatzen zara, zure etorkizuna imaginatzen ere laguntzen dute, eta hori biziki politikoa da, ez? Zu sentitzen zaren identifikatuta edo sentitzen zaren ulertua ikusten duzunarekin, ez? Hor badago eta pelikula orok, artelan orok dauka diskurso bat, ez? Azken batean eta orduan, niri oso politikoa iruditzen zait zinema, artea orokorrean baino zinema baita ere. Eta kasu konkretu honetan, adibidez, Guggenheim Urdaibai Stop plataformarekin kolaborazioan egin dugun laburmetrai honetan, balde batetik iruditzen zait, bai lagundu alduela jendeak situazio hau ezagutzera, ez? Bazkenen batean egin ditugun proiekzioetan baita ere gero debatea sortu daiteke, reflexioa sortu daitezke, azken batean
zinema jaialdi hoietan gai honi buruz hitz egingo da, gai hau ezagutuko da, baina baita ere honek lagundu aldigu, naiz eta orain adibidez proiektua atzera bota den, lagundu aldigu baita ere, etorkizunerako ereduak imaginatzen, ez? Esaten, bueno, zergatik proiektu hau ez dugu nahi, nola nahi dugu adibidez Urdaibai bezalako eskualde bat, ez? Pobreztu egin den azkeneko urteetan edo nola egin aldugu aurrera egitea jende gaztea ez joatea Urdaibaitik kanpora, nola nahi dugu, ez? Gure herriak aurrera egitea, gure komunitateak aurrera egitea. Orduan bai uste dute laburmetrai honek lagundu ahal izan duela horretara. Bai, modu humil batean, baina... Baina hori bagenekan, geroako genekan pentsatuta gai hontaz hitzeitia, azkenean zuen pertsonaiak fikziozkoa dira, baina hor lehen lehorroan benetan ondia pertsonak proiektuaren aurka edo hori eteten saiatzen eta hor negenun galdetu haber zeharreman mota eukizuen, zehartu eman eukizuen behaiekin, azkenean hori fikzioa da, baina hor benetan onda jendia hori gorpuzten, nola, hori zehartu eman eukizu behaiekin. Harreman zuzena, beraiekin. Beraiek egon dira gure proiektu hau babesten, beraiek izan dira babesle nagusia seguramente, eta ahal izan duten gauza guztietan, lagundu digute, eta nik uste beraiek ere oso esker honeko direla, horregatik ez, guk beraiei ikustarazten lagundu diagulako beraien borroka, ez? Zeren beraien, azkenen denon borroka da, baina beraiek hor egon dira gauta egun, eta nik uste, beraiek oso pozik daudela gure jarrerarekin eta gure artera eraman izanarekin. Bai, egiten lagundu dute eta gainera oraintxe bertan baita ere laburmetraiaren proiekzioak antolatzen ari dira, laburmetraiari da festivaletatik ibilbide bat egiten, baina aldi berean beraiek proiekzioak antolatu dituzte Ibarran, Gelun, Bermeon, orain Gernikan, Otsaiak 7 festa bat egingo da, plataformak antolatuta eta hor ere proiektatuko da laburmetrai bat, festa bat hori ospatzeko proiektua atzera bota dutela, eta oraindik ari dira laburmetraiari bizitza estra bat ematen, ez? Eta jendeari hurbiltzen. Batzutan hori ere laburmetraiekin gertatzen dela, ez? Zaila dela askotan jaialdietatik ateratzea, nola egin aldugun gizarteak laburmetraiak ikusi ahal izateko, ez? Oso ondo, emateunez oain gure hirugarren gonbidatua dakau, hemen Itziar Ituño, ez da egiten zut egiten? Bai, entzuten abil. Bai, gaixo. Ongietorri eta eskerrik asko gugin tartetxo bat eukitzeagatik. Hemen gaude Itziar eta Etxaunekin, eta zurire galderatxo batzuk ingo izkizugu. Oso ondo. Egunen guztioi, Berdin. Izan, danoi. Eire, danoi. Bai, hasiko galderekin. Zuretzako ze izan da, pixka bat reprosutiko hemen eukide honolka errezketa zurekin, zuretzako ze izan da honen parte izatea, pentsatzet aktore bezala eta pertsonalki karga soziala handia izan du Urdaibeko afera honek, nola bizi izan dezuzuk prozesu hau? Niri ailegatu zitzaidanean proposamena enuen zalantzarik izan. Tokatu zitzaidan gainera antagonista, ez da bardina. Zatezu, gainera instituzioen papera, egin behar izatea, baina beharrezkoa zen, hauzia maigainan ipintzeko, eta, alik eta zarata gehien egiteko proiektu terrible horren inguruan, edo egitasmo gaur egun herriak gelditu dauen egitasmo horren inguruan, eta atera neuen denbora, nire aletxoa, burruka hortan, ipinteko. Eta, horre eman genuen goiz oso bat, edo egun oso bat, iaia, Urdaibairi begira, lekuari begira, tokatu zitzaidan egotea, justo aurreko ertzean, ezta? Izazarren ertzean, justo aurrean, eta ikusten gendun non eraiki behar zan mamotreto hori. Eta esan, pentsa ezina, esatezu, baina hauek zer da soratuta, ze
ikusten duzu paisaiaren edertasuna eta ezin duzu sinestu. Eta bueno, egin genuen, gainera gogoratzo taldea, nahiko anitza, leku guztietatik etorritako teknikoak eta zinegileak eta, bueno, galder bera ezagutzeko aukera izan nuen, eta horri bile ginen disfrutatzen gustora eta esperantzaz kargaturik, ezta? Ia, lortzen genuen zozer egitea horregaz, eta behira, azkenean lortu eginda, hori da pozgarriena, niretzako, eta nire aletxo horregaz, oso harro. Esan dezu, zeudela antagonistan pertsonaia gorpuzten, naturai begira, hor jarri bertu den museoai begira, hori nola eraman dezu, nahiko kuriosoa da hori, ez da? Gauza bat sentitu eta beste bat antzestu beharra. Bueno, hori askotan gertatzen zaigu guri. Ez da, beti tokatzen zaizkizu mota guztietako paperak. Eta saiatzen zara hor kokatzen, ez da? Bueno, ez dut paisaia ikusiko, paisaiaren edertasuna alde batera itzita, eta saiatuko naiz etekin ekonomikoi begira paratzea, ez da? Itziarrentzako hori pentsa ezina zen, baina diputatu eta, edo kargu edo instituzioetatik datorren emakume honentzako hori dana zan posible, horrelako jendea existitzen dalako. Eta, hori bile ginen hori gorpuzten, niri tokatu zitzaidana egin nuen, berdin zitzaidan ze paper, berdin zitzaidan egia esan. Ni nahi nuen proiektu honen parte izan, oso garrantzitsua zalako mesua, osea, Urdaibaiko Guggenheinen kontrako mesua. Orduan, berdin zitzaidan, hau egin, bestea egin, ozeanografoa, berdin zitzaidan. Tokatu zitzaidan justo antagonista, eta hori bili ginen. Bai, esatezu, hori, garrantzitsua iruditzen zaizula kortontan parte hartzia. Nik galdetu nahi nizuke, jendiak labur metraia hau ikusteakoan ze nahiko zenun? Ze sentsazioekin nahiko zenun jendia ateatzia? Ze pentsamendukin? Egia esan, kortometraian ez da bakarrik ikusten aldarrikapena, ezta? Aldarrikapena hor mai gainean dago, eta proiektu hauek egiten dira kontzientziak astintzeko, baina hortaz aparte oso garbi ikusten da kortoan, ikusi baduzue, ze ederra dan Urdaibai. Urdaibai da, degon gauza eder bat, eta ukaezina da hori. Gure naturaren zati hori erakustea, bere edertasun osoan, hori be erakustea zan oso importantea, horregaz bat egiteko, ezta? Eta hori kortoan oso argi ikusten da. Orduan, ikusleak eramaten du batetik aldarrikapena eta bestetik Urdaibai ezagutzeko gogoa, baina, modu ez extraktibista baten, ezta? Pasio bat emoten edo hori da, uste dute ikusleak eramaten duena. Azkenean, protagonista Urdaibai bea da, ez da inungo pertsona ekan, azkenean pertsonaia bea Urdaibai dela iruditzen zaigu, ez da, azkenean hori da bezua. Da, hoxe, gure aldetikan holaxe izango zen, eskerrik asko tartetxo hau hartzagatik gurekin hitz egiteko, eta hori, gogotsu gaude gero arratzaldian horra ber nola juten dan, eta eskerrik asko parte hartzagatik. Eskerrik asko. Jarretuko dugu hemen, gure solasaldiakin, txaun zurekin hasiko da, zu musikan alderdia sarduratu zara, nola izan da prozesu hori, nola etortzea inspirazioa testu inguru hau kontuan izan da, nahi edo jakin pixka bat proposamena nola etortzen dan, nondik anastezean horrelako gauza bat planteatzen, bertsolari plantak puntuak lotzen. Nik uste iruditzen zaitena da
tokia bera ikusi dastatu, rodajea eta gero izan zen kontua, eta oso hurbiletik, oso modu ikutu egin genuen, ez? Bertan egotea ordu luzez, guzkia nola atera eta sartzen zen, marea nola hilotzen zen, jesten zen, osea, kasi bat, tokia eta gu bat izan ginen, eta hori oso lagungarria izan zen, eta erabaki nuen adibidez, azteko gauza atmosferikoa hori lantzea, baina badago kuriositate bat adibidez, etxian manun, esan nuen, hau zerbait materikoa, organikoa izan behar da. Eta nintzen etxeko kortara, eta hartu nuen, horren parre ingo dezutean, tomateak zehatzeko, tomateak eusteko kainabera bitako bat, eta hasi nintzen zatitzen, eta zatitu nuen, eta 3 zulo egin izkion, 6 zulo egin izkion, bestia putze egiteko, eta flauta bat egin nuen. Eta orduan, zea horrekin, flauta trabesera bat egin nuen, eta horrekin egin nuen, hasieran entzuten da doinua, ez? Eta hori izango litzateke Urdaibairen arima, edo nolabait, edo izaera irudikatu nahi duen doinua. Gero, beranduago ere, doinu hori beste modu batera, horren adaptazioak daude piano batekin, beste modu batera. Baina kuriosoa da, ze nik nizkion zuloak, pentsatu gabe, zuloak nune imerzitza izkion, jakin gabe, zulo egin izkion, eta jazta. Eta orduan, horrek daka bere eskala propio. Eskalak izaten dira konkretu batzuk, izan daiteke, dorika, jonika, o lo que sea. Baina izan, beria. Esan, bueno, ya está, hobeto. Horrendik ere atabikoago geldituko. Eta horrekin inun, eta gero ja horretan oinarrituta, ez gauza, horla akademikoago bat, inun pelikula bera ikusten, o kortoa bera ikusten, ordenadore aurrian jarrita, 14 teklatu, piano moduko bat, o kontroladore bat, eta soinu desberdinak, testura desberdinak probatzen, hemen hau sartuko dio, eta hau bestia, apuntatzen, eta zuzenian grabatzen, ordenadorea. Esan duen bezala, pelikula honek, lagunetai honek karga sozial handia daka, zuk, eukiezu aukeran bat, horrelako karga sozial bat dakan zerbait iteko, eta ez behazu euki gustako zelitzaizuke, horrelako obra gehiago itia? Bai, gustatuko litzaidake, horrelako lan gehiago egitea, eta sentitzen dut antzerkian adibidez, bai ikutu dudala gehiago lan egin dute antzerki dokumentalaren generoan, dela, pixka bat, erabiltzen da asko gai politikoak jorratzeko, eta benetan errealitateko egoerei buruz, hitz egiteko, errealitatean grabatutako elkarrizketekin, edota dokumentazioarekin, eta egia da hor bai jorratu ditu dela gehiago asko baita ere nik neuk sortutako memoria izan da, lehenengo lana nik bakarrik sortua, talde batekin, baina nik zuzendua, baina gero bai kolektiboan beste lan batzuk egin ditu dela. Ez, baina gero egia da, zineman enukeela esango. Gero baita ere, hemen beste eztabaida bat dago, ez? Hitz egin ahalko genukeena. Bai, azkenen politika, nun ez da politika nun dago. Claro. Batzuk esango luke politika beti daola. Bai, eta gero modu desberdinak daudela politika jorratzeko baita ere, ez? Zeren badaude lan batzuk diskurtso politiko oso argia daukatela, edo zuk esaten duzuna karga sozial oso argia, baina askotan adibidez, eurak egiteko prozedura ez da izan adibidez oso etikoa, edo adibidez, ez, jorratzen dituzten gai hoiek edo ematen duela printzipio batzuk dituztela, baina gero printzipio hoiek ez direla bete pelikula grabatzerakoan. Eta gero badaude beste pelikula batzuk hasiera baten agian ez duela ematen karga politiko badaukatela edo karga sozial argi bat edo agian diskurso super argi bat, baina gero agian egin direla modu oso etiko baten, edo eta askotan gertatzen da baita ere politika emozionalarekin, ez? Emozioi buruz hitz egiten duten pelikulak, sentimenduei buruz, familiari buruz, amatasunari buruz, askotan agian ez dutela ematen horrelako karga soziala daukaten lanak, baina eske emozioak oso politikoak dira.
baita ere, ez? Zainketak politikoak dira, orduan, bueno, iruditzen zaite agian hain zineman, egia da, ikusentzunezkoetan ez dudala egin horrelako karga sozial argi bat, edo horrelako mezu politiko argi bat zuen beste lanik. Baina uste dut azken batean, bai egon direla beste lan batzuk niretzako oso garrantzitsuak diren gaiak jorratu dituztela. Bai. Zuk nola ikustezu hori, edo zuek aukera beste horrelako proiektu baten parte izateko, edo... Momentuz ez. Momentuz ez izan aukerei, baina nik gustatuko litzaiak azkenean, dena aldarrikapena dan guztian, nik gustatzen zait. Gauza horrela pixkat, nola esan, bizitzai buruz horrela, gauza handirik, erronka handirik edo jendea kolokan jartzen, edo jendearen iritzia kolokan jartzen ez duen historia bat egitea askotan pixkat aspergarria iruditu altzait. Eta nik naiz bai pentsatzen duenetakoa, dana dela politika. Orduan, norbaiti molestatu alba diot lan bat egiten, orduan ja, hobeto. Earki, zure pertsonaian sartuko da pixka bat oain, badaka balio sentimental bat, ezta? Zer representatzen du zure pertsonaiak hemen zure ustez, edo nola ikusten duzu? A ber, ez dut spoiler handirik egin nahi, zeren 15 minutu dira, baina bueno, hobetu zaudena kontatzen, baina protagonistak ez lortu behar du abal ekologiko bat, proiektu aurrera eramateko. Orduan ere pertsonaiarekin aurkitzen da, Aroa deitzen dela, eta dela zientzialari bat, hor Urdaibaiko Museo Naturala lan egiten duela, eta berak eman behar diola abal hori. Eta orduan alde batetik dago, nire pertsonaia dagoela proiektuaren aurka, ez dizut esango azkenan zer egiten duen, aldaketak egon zirelako gainera hor, gidoian, baino dagoela alde batetik protagonistak aurrera atera nahi duela, abal hori lortu nahi duela, eta nire pertsonaiak ez duela nahi proiektu aurrera ateratzea. Baina horretaz aparte beraiek lagunak ziren gazteetan. Kuadrilla berean egon ziren, eta gero bizitzak pixka bat aldentzen joan dira, eta ordan dira ez, lagun batekin aurkitzen zarenean ja 30 urterekin, gogoratzen duzunean nolakoak zineten 18 urterekin edo 16 urterekin, eta esatea hau bizitzak nondik eraman gaituen, bakoitza non dagoen, ez, gero adiskidetasuna, egon daiteke beste zerbait jausten dugu hor bakoitzaren iritziaren, ez? Baino bai dagoela hor, bi gauzak daudela alde batetik, harreman pertsonalak eta nola bizitzak aldatzen gaituen, eta reenkuentro hori ez pertsona horrekin daukazuna, eta gero proiektuari buruz daukaten eztabaida bat. Eta berak zer egiten duen, ez? Abala sinatu edo ez. Hor ere, zuzendariarekin eta gidoilariarekin galderrekin egon zirela, zeren, hasieran gauza bat egiten zuen, gero beste bat egiten zuen, Itziarrek kontatzen zuena baita ere, zuk pertsonaia bat aktuatzen duzunean, gustatzen zaizu baita ere pertsonaia horrekin ados egotea, eta hartzen dituen erabakiekin, eta beti ez da horrela, ez? Orduan nola justifikatzen duzun zuk hori pertsonaia epaitu gabe, eta bere lekuan jartzen, ez? Orduan bai lan interesgarri izan da. Nahi galdero bai, nola da prozesu hori, zu pertsonaia bat gidoi baten irakurtzezunean, gero nola aiatzesa fizikoki hori adieraztea. Hau ja kuriositatez, zu gidoian irakurtzezu pertsonaia hori, nola esatea zure ariketa hori gorpuzteko? Ez dakit igual, pertsonaian perfila sortzen dezu, ariketarik nola doaz? Zure lego kontaktua, ez? Pertsonaia horrekin. Nik egia esan, hemen egia da eskola desberdinak daudela, eta aktore bakoitzak bere moduan egiten duela, badaude aktore batzuk bilatzen dutela metamorfosi totala, ez? Como eraldaketa pertsonaia bat berria sortzea. Ni egia esan, bai saiatzen naiz pertsonaia hori sortzen eta eraikitzen alden hurbileni naizenera. Osea, asko lantzen dut. Zeren, azken batean, gu geu pertsonak ez gara pertsona berak gure bizitzaren fase guztietan, ez gara pertsona berak, nire naiz pertsona bera, nire aitarekin, nire lagunekin, podcast baten hitz egiten, ez, lanean, denok desberdina gara. Orduan, saiatzea, zer nire pertsonalitatea osatzen duten, ezaugarri hau edenetatik zeintzuk potentziatuko ditut pertsonaia honetara iristeko eta zeintzuk agian ez irain interesgarriak. Noiz nire bizitzan sentitu izan naiz pertsonaia hau bezala. Saiatzen naiz
asko bilatzen konexio puntuak, nun nire bizitzak antza eukial izan duen. Eta gero horretaz aparte, baita ere referentzia asko bilatzen ditut. Pelikuletan esaten, telesaio honetan bazegon pertsonaia bat, pelikula honetan bazegon pertsonaia bat, berriz ikusiko dut. Eta saiatuko naiz hortik ideiak hartzen, eta saiatzen hori mugimendura eramaten, pentsamendu motara, erreferentziak hartzen kanpotik, baino galdu gabe inoiz azkenean zuzarena eta hortik eraikitzea. Badago pertsonaia bat edo aktore bat zure referente izan dana betidanik? Niri asko gustatzen zait Patricia López Arnaiz. Gustatzen zait pila bat aktore, zela, nola interpretatzen duen, dauka indar bat, egia bat, sentsibilitate bat, kristona, eta gero ere asko gustatzen zait bere profesioan egoteko modua. Eske niri aktoresa diba movida nik ez dut asko, en fin, ez zait asko gustatzen, eta asko gustatzen zaizkit Patricia entzuten dudanean hitz egiten, ikuste dut tipa super normal bat, super horizontal bat, ez dakit, oso aktorea, profesioan dagoena, eta ez askotan profesioa inguratzen duten gauza askotan ez direla profesioa, direla gauza superficialagoak, eta Patricia gustatzen pila bat hori artistikoki eta bere egoteko modua. Bai. Bueno, nik pixkat nahi zuen bideoi galdetu laburmetra jontan, azkenen badakigu grabatza jute esatenen, dana planifikauta dago, baina, olako gauza bat, olako ikusentzunezko laburmetrai bat pelikula ditakon, aldaketa asko goteia, azken momentuko aldaketak, lehen esan dezuek gidoiare bai aldatimer izan zenuela, nahi bat zuek komentau, laburmetrai hontan olako zerbait gertatu zana azpimarratzeko, gu pixka jakiteko aldaketa importante bat. Aldaketa, berez aldaketa ez dakit. Nik uste, eske, bastante aldeko izan genituen, botez ere guraldia, hori dela... Ja, importantzia. Hemen dana dakau kontrolpean, eta baino kanpoko eszenatan eta hori guztian nik bastante dana aldeko izan genuela, eta gauza gutxi nik uste aldatu zirala. Nik uste lortu genuela, igual, kanpotik izan genitula horrelako beste elementu batzuk gu, kolokan jartzeko, baino lortu genuela gauzak bere momentu eta bere tokian egitea. Oso eguraldi hona izan genuen. Lehenengo egunean egia da euri pixkatein zula, baina horrek ez zuen asko nik uste ondo etorri zala, ondo gelitu zen, eta hurrengo egunetan ere oso eguraldi hona egin zula. Egia da egon zala horrelako kontratempo bat, hegazkinekin, produkziokoak horri bilizirala itziar urrutitik azkenengo momentu ekarri nahian, baina azkenean lortu genuen, igual, itziarrek nahiko balu kontatuko du, baina bai, ez da horrela gauza anekdota txikiak, baina ez da horrela oso gauza interesgarri. Bazpare galdetu bertan. Bai, horregon ginen apunto, ez, baina zeren nik grabatzen nuen azkeneko egunean, bakarrik nire pertsonaia agertzen zen hori azkeneko egunean. Eta justo nien entorren Brasilen nengoen, antzerki funtzio batzuk genituelako hor, eta nire gazkinak eukizuen kriston atzerapena, baina kriston atzerapena rollo pasatu nituen 12 ordu Salvador de Bahiako aireportuan eta galderrekin hitz egiten barkatu, beste aktoresa bat baitu ditut lagun hauek, eskezak izar egin, zaren ez dut nahi, ez diot kortoari arazorik eman nahi, totalmente mental breakdown, en plan, esaten, claro, zeren, korto bat grabatzeko baita ere jende asko dago hor, galderrek, hau egin zuen New Yorkeko zinema eskolan ikasten zegoela, eta orduan bere ikaskideak etorri ziren Nueva Yorketik, hau egiteko, Kubako jendea, Tibeteko jendea, Portugaleko jendea, jende asko Euskal Herrikoa baita ere zegoela, horta esaten nun, eta hori diru asko da, badakizu, Eta eta azkenean hartu ziaten beste galdi bat, etorri izan nintzen, baina ia lo egin gabe, iritsi nintzen hor, baina gero egia da iritsi nintzela, eta izan zela bai galder eta talde guztia, como super maitekor nengoen hor, iritsi izan nintzela, baina hor urduritasunarekin, jetlag eta denarekin, baina azkenan dena ondo atera zen, baina bai egon zela hor krisis, baina Eta ondo juntzen azkenean. Bai hori da, produkzioa beti krisiak soluzionatzen. Amortiguatzen, golpe. Hala izan berdu. Oso ondo, nire partetik, nire galdetu berdena galdetuet, ez dakit zuk eire.
Bueno, oso interesgarria, ez dakit zozegi hona zuen gehitu zuek, nola bizi zuen gaurko ez dakit urduri izabeten, edo gu gotxo gode ikusteko, nola jutean gaurko hartzaldia, eta hoxe. Artzenek irazten. Hori da, gehien bat. Eta hori, nahiz ez irabazire, oso interesgarria kortu hau, oso ondo da bendo, asko guztu zego. Polita jokoa. Eta hori da, eskerrik asko etortzagatikan. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik, kortoa proiektatzeagatik, eta bai gogoa ditugu eguna justo kotxean komentatzen genuen. Bai proiektzioetarako, zuekin eguna pasatzeko, así que eskerrik asko. Zuei, etortzagatik. Así que eskerrik asko danei. Bai.